Ongi etorriak, kristau fededunok. Zuen itxaropena bizkortu nahi ez, Jesusen ondora etorri zeraten guztioi, ongi etorri beroa. Gurutzera bidean dugu Jesus. Haren ondora gatoz gu arratsonetan. Bizitzan nolako heriotzako orduan hala ere. Jesus besteentzat emana bizi izan da beti, denentzat maitasunez urtua, gaixoak pozten, behartsuak duintasunez janzten, bihotzetan poza txertatzen, beti aitaren errukia erakusten. Gu kristauok gaur zintzo aitortu nahi dugu gure fedea Jesus honengan. Fede aula eta askasa badugu ere, bihotz osoa ipini nahi dugu gurutzearen aurrean. Gurutzetik bai dator gure bizia, hortik gure bizi bete eta bakarra, eta bizi horixe eskatuko dugu mundu guztiarentzat. Orain, isiltasun sakonean hartuko dugu buru egingo duen apaiza, zutik jarritan. Egin dezagun otoitz. Jainko jauna, Jesukristo zure semeak bere odola gugatik isuriz sortu zuen Pasko misterioa. Gogoan izan zure bihotzona eta agertu zure errukia. Santu egizkitzu zure seme alabak eta zaindu beti. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Eseri. Gaur ez da mezarik, ez da sakramentu ospakizunik. Pasko irurren osoari, Pasko vigiliako meza dagokio. Gaur jaunaren hitza bere horretan ospatzen dugu. Eta Cántico del siervo del profeta Isaías nos prepara a la lectura de la pasión. Esta es la figura destrozada de Jesús, Jesús entregado. Vamos a ver a Jesús, al que pasó haciendo el bien a todos y a todas, apresado, maltratado, y le dan muerte al modo que se daba a los esclavos, fuera de la ciudad y en la cruz. Jesús, basura humana. Y vemos a Jesús convirtiendo todo este suplicio en amor. Hay tanto mal en el mundo, necesitamos tanto del amor. Escuchemos primero la lectura de Isaías profeta. Escuchemos que nos da muchas pautas para entender el comportamiento de Jesús. Isaias profetaren liburutik.
Ara, nire zerbitzariak arrakasta lortuko du. Goratua, gorengo mailara jasoa izango da. Asko eta asko ikaratu ziren hartaz, hainbait zuen giza itxura ere galdua, eta gizakia zenik ere ez baitzirudien. Era berean, herri asko harrituko dira, erregeak haren aurrean mutu geldituko. Inoiz kontatu ez hitzaiena ikusiko bai dute, inoiz entzun ez zutena adituko. Nork sinetzi du gure mezua, nori agertu zaio jaunaren ahalmena. Sustraiak lur lehorrean dituen kimua bezala, hasi zen jaunaren zerbitzaria haren aurrean. Ez zuen duintasunik, ez edertasunik, ez gure begientzat itxura erakargarririk. Mespretxatua eta jendeak baztertua, oina segizona sufritzen ikasia. Ez ikusiarena egiten zaiona bezala, mespretxatu egin genuen eta intzakotzat hartu ez. Baina gure gaitzak bere gain hartu zituen hark, eta gure oinazeak eraman. Guk berriz zigortutzat geneukan, jainkoak zauritu eta atzekabetutzat. Gure bekatuengatik zulatu zuten, gure erruengatik zanpatu. Haren gainera erori zen guretzat salbagarri den zigorra. Haren zauriak sendatu gaituzte. Ardiak bezala genbiltzan galdurik, bakoitza bere bidetik. Eta jaunak, haren gainera bota zuen gu guztion errua. Gaizki erabili zuten, baina ura apaldu egin zen, ahorik zabaldu gabe. Hiltzera daramaten bildotzak bezala, hile mostailen aurrean isilik dagoen ardiak bezala, ez zuen ahorik zabaldu. Gogorki eta zuzen gabe eraman zuten, baina haren zoria nori axola. Bizidunen lurretik erautzi zuten, nire herriaren bekatuagatik jota. Gaiztoen artean lur eman zioten, gaizkileekin batera hilobiratu, naiz eta hark bidegabekeriarik ez egin, eta haren ahoan maltzurkeriarik ez izan. Jaunak oinazez josi nahi izan zuen, bekatuan ordainetan bizia eman zuelarik, izango ditu ondorengoak eta bizitza luzea. Eta haren bitartez, jaunaren nahia burutuko da. Hainbat neke jasan ondoren, argia ikusiko du eta asea izango da. Ikasi duenaren bidez, nire zerbitzari zuzenak asko egingo ditu zuzen, haien gaztakeriak bere gain hartu baitzituen. Horregatik, jendetza ugaria emango diot ordainetan. Gizataldeak izango ditu garaipen sari, bere burua heriotzara eman zuelako, eta bekatuen kidetzat hartu zutelako. Denen bekatuak bere gain hartu zituen, eta bekatarien alde erregutu zuen. Jaunak esana, eskerra zuri, jauna. Zure eskuetan dut bizia, askan nazazu jauna hundia. Deno berriz. Zure eskuetan dut bizia, askan nazazu jauna hundia. Zuk
dudan babesten naiz jauna, ez nadila behin ere lotxagarri gerta. Atera nazazu honi zuzaena baitzana. Zure eskuetan uzten dut neure bizia, aska nazazu jauna jainko leiala. Zure eskuetan dut bizia, aska nazazu jauna dira. Izekabide bihurtu naiz etxaientzat, are gehiago auzokoentzat. Ni kalean ikusi eta alde egiten didate. Aztua naute erabat hildakoa bezala, baztertua alperreko tresna bezala. Zure eskuetan dut bizia, aska nazazu jauna dira. Testamentu berriko apaiz nagusia Kristo da. Apaiz izatea ez da ordea privilegio bat. Neke artean ikasi zuen esaneko izaten. Cristo experimentó la obediencia y se ha convertido en causa de salvación eterna para todos los que le obedecen. Esto nos dirá San Pablo en su carta a los hebreos. Hebrearrei egindako gutunetik zenideok. Gure apaiz nagusi handia Jesus, jainkoaren semea zeruetan sartu dugunez gero, eutsi dezaiogun aitortzen dugun sinesmenari. Izan ere, gure apaiz nagusia ez da gure auleriaz erruki ez daiteke norbait, ura ere, gu bezala, gauza guztietan probatu izan bai da, bekatuen izan ezik, hurbil gaitezen bada konfiantza osoz jainkoaren graziaren tronura, errukia iritsi eta premialdian laguntza izan dezagun. Kristok bere giza bizitzaldian deiadarrandiz eta negarrez, egin zion otoiz eta erregu eriotzatik libre zezaken jainkoari, eta Kristok begurena izan zezaiola entzun egin zion jainkoak. Eta semea izanik ere, oinazearen oinazez ikasi zuen obeditzen. Horrela, bere betera iritsirik, betiko salbamenaren iturri bilakatu zen obeditzen dioten guztientzat. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Irakurgaien buruan, ospakizun honetako unerik gorenera iritsiak gera. Nekaldia bizi behar dugu orain. Hotz egiten dugun nekaldia gure salbazio gertatzen da gaur. Nekaldiak badu indar gaur ere gu salbatzeko. En Jesús y en su cruz reconocemos el amor del Padre. En Jesús nuestro camino, verdad y vida. Evangelioa aurretik kanta dezagun zure hitza jauna zutik jarrita. Zure hitza jauna bitza bertik, betorkit ni neuri zeuk esanik. Zure hitza jaso nahi dut nik, jainkoz nadin gertan txertatuko.
zuekin. Eta zure espirituarekin. Jesukristoren ekaldia San Joanen liburutik. Eserita entzungo dugu lehenengo zati hau. Aldi hartan, Jesus eta ikasleak Zedron erreka igaro eta beste aldean zegoen baratze batera sartu ziren. Judasek ere, Jesus salduko zuenak, ezagutzen zuen leku hura, maiz bildua baitzen Jesus han bere ikasleekin. Judas beraz, tenpluko gudari taldea eta apaizburuak eta fariseuen guardiak harturik ara joan zen. Zuzi, argiontzi eta armez orniturik zihoazen. Jesusek ondo baitzekien gertatuko zitzaion guztia, bidera atera eta esan zien. Noren bila zatozte, Jesus Nazaretarraren bila. ni naiz. Han zen guardiaen batean Judas saltzea ere. Jesusek ni naiz esan zienean, atzeraka hasi eta lurrera erori ziren. Berriro galdetu zien. Noren bila zatozte, Jesus Nazaretarraren bila. esan dizuet ni naizela, nire bila bazatozte, utzi hauei joaten. Horrela bete zen Jesusek berak esandakoa. Eman dizkidanetatik ez dut bat ere galdu. Orduan Simon Pedrok aldean zeraman ezpata atera, apaiz nagusiaren morroia jo eta eskuineko belarria moztu zion. Morroiak Malko zuen izena. Jesusek esan zion Pedrori. Itzuli ezpata zorrora. Ez aldut ba edan behar aitak eman didan eraria. Kristorekin hileta, penarekin bizi. Kristorekin sufrituz, berarekin errege. Gudari taldeak bere buruzagiekin eta judu agintarien guardiek Jesus preso hartu eta loturik Anasen etxera eraman zuten lehenengo. Urte hartako apaiz nagusi Kaifasen aitanigarrean zen Anas hau. Kaifas zen juduei aholku hau eman ziena, hobeda gizon bat herriagatik hiltzea. Simon Pedro eta beste ikasle bat Jesusen atzetik joan ziren. Beste ikaslea apaiz nagusiaren ezaguna zen eta Jesusekin batera apaiz nagusiaren jauregiko patiora sartu zen. Pedro berriz kanpoan gelditu zen ate ondoan. Atera zen orduan apaiz nagusiaren ezaguna zen ikaslea eta atenarazi hitz egin zio, atezainari hitz egin ondoren, Pedro barrura sarrarazi zuen. Atezain zegoen neskameak esan zion Pedrori. Pedrok erantzun. Ez naiz. Morroiak eta guardiak sua piztu eta berotzen ari ziren, hotz egiten baitzuen. Pedro ere haiekin zegoen berotzen. Apaiz nagusiak bere ikasleez eta irakatziaz galdetu zion Jesusi. Jesusek erantzun zion. Agerian hitz egin izan diot nik mundu guztiari. Sinagogan eta tenpluan irakatsi izan dut beti.
judu guztiak biltzen diren lekuan, eta ezer ere ez dut ezkutuan esan. Zergatik galdetzen didazu niri? Galdetu nire entzulei eta emango dizute esan dudanaren berri. Hori esan zueneko, han zegoen guardia batek masaileko bat eman zion, esanez. Horrela erantzuten aldiozu apaiz nagusiari, Gaizki hitz egin badut esan zertan, baina ongi hitz egin badut zergatik jo nauzu. Orduan, Anasek Kaifas apaiz nagusiagana bidali zuen Jesus lotua. Bitartean, han zegoen Simon Pedro berotzen eta esan zioten. Zu ere ez alzara horren ikasleetakoa. Pedrok ukatu egin zuen esanez. ez naiz. Apaiz nagusiaren morroietako batek, Pedrok belarria moztu zionaren aideak esan zion. Ez ote zaitut neuk ikusi horrekin baratzean. Ukatu egin zuen Pedrok berriz ere, eta berehala oilarrak jo zuen. Kaifasen etxetik gobernariaren jauregira eraman zuten Jesus. Goizaldea zen, juduek ez ziren jauregian sartu bere buruak ez kutsatzeko, bestela ezin izango baitzuten Pasko afarian parte hartu. Pilatok kanpora atera eta galdetu zien. Zertaz salatzen duzue gizon hau? Haiek erantzun zioten. Gaizkilea ez balitz, ez genizukeen ekarriko. Pilatok esan zien. Eraman zeuek eta epaitu zeuen legearen arabera. Juduek orduan. Guri etzaigu zilegi inor heriotzara kondenatzea. Horrela beteko zen Jesusek esandakoa zein heriotzaz hilko zen adierazi zuenean. Pilato jauregira sartu zen berriro eta Jesusi deiturik galdetu zion. Zu altzara juduen erregea? Zeure kabuz galdetzen didazu hori, ala besteek esan dizuten hori nitaz. Judua ote bai naiz badani? Zure herritarrek eta apaizburuek ekarri zaituzten igana. Zer egin duzu? Nire erregetza ez da mundu honetakoa. Nire erregetza mundu honetakoa balitz, nire jendeak borroka egingo luke, ni juduen eskuetan ez erortzeko. Nire erregetza ordea ez da hemengoa. Beraz, errege zarazu? Bai, errege naiz, zeuk diozun bezala. Honetarako jaio eta etorri naiz mundura, egiaren testigantza egiteko. Egiaren adenak entzuten du nire ahotsa. Zer da egia? Hori esanik berriz ere juduengana atera eta esan zien. Nik ez diot errurik aurkitzen gizon honi. Baina baduzue ohitura nik Pasko jaietan preso bat askatzekoa. Nahi alduzue juduen errege askatzea? Haiek berriz deiadarka. Hori ez, askatu Barrabas. Barrabas hau bidelapurra zen. Jesus gure jaumaite, amodio txua, ta mundu guztio, ta mundu guztio, zunai gabetua, zunai gabetua. Pilatok orduan Jesus zigortzeko agindu zuen. Gudariek arantzazko koroia eginik buruan ezarri zioten eta purpurazko mantua bota zioten gainera. Eta hurbildurik esaten zioten. Agur, juduen errege. Eta masailekoka zerabilten. Atera zen berriro ere Pilato eta esan zien juduei. Ara, kanpora dakarkizuet, jakin dezazuen ez diodala errurik aurkitzen. Atera zen bada kanpora Jesus
arantzazko koroa eta purpurazko mantua zeramatzala. Pilatok esan zien. Ona gizona. Apaizburuak eta guardiak ura ikustean deiadarka hasi ziren. Gurutzera hori, Josi gurutzean. Pilatok esan zien. Eraman zeuek eta gurutziltzatu, nik ez diot errurik aurkitzen. Juduek erantzun zioten. Guk badugu legea, eta lege horren arabera heriotza zigorra merezi du. Jainkoaren seme egin baitu bere burua. Hori entzutean, are gehiago beldurtu zen Pilato eta berriro jauregira sarturik galdetu zion Jesusi. Nongoa zarazu? Jesusek ordea ez zion erantzun ere egin. Orduan Pilatok esan zion. Ez aldidazu erantzun behar, ez aldakizu aginpidea dudala zu askatzeko naiz gurutziltzateko? Etzen nuke nire gain inolako aginpiderik izango, jainkoak eman ez badizu. Horregatik, zure eskura eman hauenak pekatu handiagoa du. Ordudanik Jesus askatu nahian zebilen Pilato, baina juduak deiadarka hasi zitzaizkion. Hori askatzen baduzu, ez zara enperadorearen adiskide. Bere burua errege egiten duena enperadorearen aurka ari da. Pilatok hitz horiak entzutean, kanpora eraman zuen Jesus eta auzitegian eserarazi. Arlauzatua zeritzan lekuan, hebreeraz Gabata, Pasko jairako prestaketa eguna zen, eguerdi inguruan. Pilatok esan zien juduei. Ona zuen erregea. Orduan haiek deiadarka. Kendu hori, kendu, Josi gurutzean. Eta Pilatok. Gurutziltzatu egin behar aldut zuen erregea? Apaizburuek erantzun zioten. Ez dugu enperadorea beste erregerik. Orduan Pilatok haien esku utzi zuen, gurutziltzatu zezaten. Adoratzen zaitugu Kristo, ta bedeinkatzen zaitugu, zure gurutzez mundua erosi zenuelako. Adoratzen zaitugu Kristo, ta bedeinkatzen zaitugu, zure gurutzez mundua erosi zenuelako. Hartu zuten beraz Jesus eta gurutzea sorbaldan zeramala, buru ezur hebreeraz Golgota zeritzan lekurantz atera zen. Han josi zuten gurutzean eta arekin batean beste bi, alde banatan eta erdian Jesus. Pilatok kartel bat idatzi eta gurutz buruan ipini zuen. Hau zegoen idatzia, Jesus Nazaretarra, juduen erregea. Judu askok irakurri zuen kartela, hiritik hurbil baitzegoen. Jesus gurutziltzatu zuten lekua. Gainera, hebreeraz, latinez eta grekoz zegoen idatzia. Juduen apaizburuek esan zioten Pilatori. Ez idatzi juduen erregea, baizik juduen erregea dela dioena. Pilatok erantzun zuen. Idatzia bego idatzirik. Gudariek Jesus gurutzean josi ondoren, haren jantziak hartu eta lau zati egin zituzten bakoitzarentzat bat. Gero tunika hartu zuten, baina josturari gabea, goitik behera ehundua zenez, esan zioten elkarri. Ez dezagun urratu, zotz egin dezagun, ea zeinentzat den. Horrela bete zen liburu santuak dioena. Nire jantziak beren artean banatu zituzten, eta nire tunika zotz egin. Hain zuzen ere,
horixe egin zuten gudariek. Jesusen gurutzearen ondoan zeuden haren amaren aizpa Maria Kleofasen emaztea eta Maria Magdalena. Jesusek bere ama eta honen ondoan maite zuen ikaslea ikusirik esan zion amari. Emakume, horra hor zure semea, Gero ikasleari esan zion. horra hor zure ama. Eta orduz gero ikasleak bere etxean hartu zuen. Ondoren Jesusek dena betea zela jakinik, liburu santuak esana erabat bete zedin esan zuen. Egarri naiz. Bazenan ospinez betetako pitxar bat. Orduan belaki bat ospinetan busti eta kainabera bati muturrean erantziz Espainetara hurbildu zioten. Ospina hartu zuenean Jesusek esan zuen. Bete da dena. Eta burua makurturik azken arnasa eman zuen. Hemen unetxo batean belaunikatu egiten gera Jesus gurtzeko. Zutik. Pasko jairako prestaketa eguna zen, eta juduek ez zuten nahi larun batean gorpua gurutzean gelditzerik, larun batura oso jai egun handia baitzen. Horregatik gurutziltzatuei berna ezurrak hautsi eta handik kentzeko eskatu zioten Pilatori. Joan ziren bada, gudariak eta berna ezurrak hautsi zizkieten Jesusekin gurutziltzatutako biei. Baina Jesusengana iritsi zirenean, ordurako hilik zegoela ikusirik ez zioten berna ezurrik hautsi. Baizik eta gudari batek lantzaz saietsa zulatu zion, eta bat batean odola eta ura atera ziren. Ikusi zuenak berak aitortzen du eta egiazkoa da haren aitormena. Hark badaki egia dioela, zuek ere sinets dezazuen. Liburu santuak dioena bete zedin gertatu zen hau. Ez diote ezurrik hautsiko, eta beste pasarte batean hau dio, zulatu zutenari begiratuko diote. Gero, Arimateako Josek, Jesusen gorpua eramateko baimena eskatu zion Pilatori. Jesusen ikaslea zen Joses, baina isilpean guduen beldurrez. Pilatok baimena eman zion, hark orduan joan eta Jesusen gorpua eraman egin zuen. Etorri zen Nikodemo ere, behin batean gauez Jesus ikustera joan zen ura. 30 kiloko mirra eta aloezko nahastura zekarrela. Hartu zuten bada Jesusen gorpua eta oihal zerrendaz lotu zuten, tartean lurrungaiak ezarriz, juduek ohitzen duten ohituraren erabera. Jesus gurutziltzatu zuten lekutik hurbil baratze bat zegoen, eta baratzean ordura arte inor ehortzi gabeko hilobi berria. Hilobia hurbildu zegoenez, hantxe ipini zuten Jesus, juduen Pasko eguna laster baitzen. Jaunak esana, eskerra zuzena gure moza, gurutz salbatzailea.
Arantzazu zale maiteok. Aste santuko egun hauek kontemplazio eguna dira. Bihotzeko begiak Jesus gurutziltzatuaren argitan egoteko egunak. Elizkizun batean gelditzen bagara, eta bizi ditugun gertaerek ez badute gure bihotza hunkitzen, oraintxu pasaden trenaren antzekoa da, pasada eta kito. Edo telebistan prozesioak ikustea bezala, emoziori leku egin eta horretan geldi. Kontemplazio eguna dira. Hain zuzen, Jesusen pausoekin bat egiteko. Beragan argia aurkitu behar dugu, gure egunerokoan itxaropenez jarraitzeko. Indarra ere bai, Jesusengan aurkitu behar dugu, on, zuzen eta egia den orotan buru belarri jarduteko. Baita adorea ere, batzuen eta besteen sufrimendua arintzeko. Jesus gurutziltzatuaren irudian, maitasunaren ikurra ageri zaigu. Inork ez dio bizia kendu Jesusi, berak eman zuen bizia maitasunez. Mundu honetan, jainkoaren nahia egin zuen gizadiaren zoriontasunerako, eta horrek eraman zuen gurutzera. Bide hori zela uste izan zuen Jesusek, gizadiaren zoriona egin dezakena. Mundu honetako gurutziltzatuekin, sufrituekin, baztertuekin, gaixoekin, ezinduekin, zapalduekin, borondate honeko personekin bat egin du Jesusek, eta itxaropenaren zeru ertz argitsua eskaini denei. Batzuentzat eskandalu, bestentzat zorakeria, kristagontzat ordea jainkoaren indar, eta jainkoaren jakinduria da Jesus gurutziltzatua. Ni naiz bidea, egia, bizia. Bizitzak berekin ditu egun ilun eta minberak. Denok daukagu horren esperientzia. Jesusen gurutzeko eriotza ere porrota izan da. Traputzar bat bezala ibili dute soldaduek. Egiaz, Jesus bereaz erabat ustu egin zen. Jainkoa itagan jarriz, konfiantza erabatekoa. Eta jainkoak goratu egin zuen. Izen guztien gainetik goratu ere piztu eran. Nolatan esan dezakegu gurutzea garaipen ikurra dela? Jainkoaren jakinduria eta indarra dela? Maitasuna da erantzun bakarra. Jesusek izan zuen maitasunak dena antzaldatzen du. Maitasunak egiten du Jesus bezalako gazte gurutziltzatua, gizaki argitsua, gure bizitzako ilunpeak argitzeko gai. Izan liteke gaixoaldia, izan liteke ezin bizia, berri txar bat. Atzo, ikasle noina garbitzen ikusi dugu Jesus, garai hartako gizartean bere burua azken lekuan jarrita. Ez naiz etorri zerbitzuak hartzera, ez, zerbitzatzera baizik, eta bizia ematera gizadiaren salbamenerako. Jesusen uste osoa hau zen. Etorkizuna maitasunarena dela. Maitasunak eraikitzen duela mundu hau duina eta zoriontsua. Maitasunak egite gaituela zerutiarrak, jainkotiarrak. La cruz es signo de amor y de esperanza. Una tradición franciscana le ve a San Francisco de Asís en el bosque llorando a lágrima viva y repitiendo una y otra vez: el amor no es amado, el amor no es amado, el amor no es amado.
Igandero egiten dugu otoitz jaunaren hitza entzun eta gero, mundu zabaleko beharrak gogoan hartuta. Gaur jaunaren ekaldia aldarrikatu eta kontemplatu ostean, gure otoitzak indar berezia hartzen du Jesusen heriotzari esker. Era berezi eta pausatuan egingo dugu otoitz gaurkoan. Ez dugu inorrutzi nahi gurutzetik datorren salvaziotik aparte. Vamos a orar con especial intensidad, con todo nuestro corazón, para que nadie quede fuera de la vida que nace del corazón atravesado de Jesucristo. Nos ponemos de pie. Egin dezagun otoitz senide maiteok, Eliza osoaren alde, eta Eliza zerbitzatzen duten guztien alde. Oremos por la Iglesia y sus ministros. Gure jainko eta aita ona, emaiozu Elizari sinesmenean sendo iraun eta zure izena aitortzea. Eta emaiezu Eliz zerbitzari guztiei zure hartaldea ardura zaintzeko argia. Jesucristo gure jaunaren bitartez. Egin dezagun otoitz, batalloa hartzeko prestatzen ari diren kristau gaien alde. Oremos por los catecúmenos que se preparan para recibir el bautismo. Gure jainko eta aita ona, emaiezu batalloko uretan jaioko diren zure seme alabei, Jesukristoren jarraitzaile izan eta zure seme alaba izateaz gozatzea. Jesucristo gure jaunaren bitartez. Egin dezagun otoitz, Kristorengan sinisten duten guztien alde, bat izan daitezen. Oremos por la unidad de los cristianos. Gure jainko eta aita ona, zuk sakabanatuak biltzen dituzunez gero, egin itzazu bataio bera hartu, eta Jesukristo hartzainon aitortzen duten guztiak. Jesucristo gure jaunaren bitartez. Egin dezagun otoitz, jainkoarengan eta Kristorengan sinesten ez dutenen alde. Oremos por los que no creen ni en Dios ni en Jesucristo. Gure jainko eta aita ona, gizaki guztiak maite dituzunez gero, emaiezu sinesten ez dutenei jainkoa aitatzat ezagutzea, eta Jesukristo beren berrion aitortzea. Jesucristo gure jaunaren bitartez. Egin dezagun otoitz munduko herrien eta herri agintarien alde. Oremos por los pueblos y sus autoridades. Gure jainko eta aita ona, emaiezu munduko herri guztiei, bakean eta gizatasunean aurrera egitea, eta beren agintariengan aurki dezatela behar duten laguntza eta ardura. Jesucristo gure jaunaren bitartez. Egin dezagun otoitz gure Euskal Herriaren alde. Oremos por el pueblo vasco. Gure
gure jainko eta aita ona. Begira ezaiozu bakearen hurbiltasunak pozten duen Euskal Herri honi. Emaiozu benetako bake betea. Emaiozu elkartasunean aurrera egitea. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Egin dezagun otoitz errefuxiatuen alde. Gerran hildako eta zauritutakoen alde. Oremos por todos los que sufren. Gure jainko eta aita ona. Agertu errukior sufritzen ari diren guztiekin. Izan zaitez atxekabetuen poza eta nekatuen indarra. Zaude sufritzen dutenen ondoan. Jesu Kristo gure jaun. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jesusen gurutzea da gure batzarraren gune eta puntu garrantzizkoen eta nagusia. Horregatik pozik gurtuko dugu eta gure sinismena eta esker ona azalduko dizkiogu gure salbatzaileari. Ez da alferrik hil guregatik Jesus. Zutik denok eta gurtu dezakun patxadan maitatu gaituen Jesus hiltzatua. En la cruz descubrimos la fuerza luminosa de Dios que desde la misma cruz vence para siempre al mal y la muerte. Por eso manifestaremos nuestra fe y nuestro agradecimiento a nuestro Salvador. Ona hemen gurutzea bea, munduaren osasuna, zintzilik edukizuena. Zakozte urtutezan. Ona hemen gurutzea abea, munduaren osasuna, zintzilik edukizuena. Zakozte urtutezan. Ona hemen gurutzea bea, munduaren osasuna, zintzilik edukizuena. Zakozte
Gurutzea gerosiago gurtuko dugu denok, horretarako ez dio inporta distantziak eta. Orain muin emango diote etxeko frailea nahiek eta hemen aurrekaldean dauden lehen bankuetako lagunek. Al menos parte de esta asamblea va a poder besar la cruz ante la imposibilidad de hacerlo todos. En oración vamos a cantar todos Jaungoiko Santua mientras se hace la colecta por las necesidades de los santos lugares de Tierra Santa. Jaungoiko Santua, de no. Jaungoiko indartsua, jaungoiko indartsua, jaungoiko ilezkorra, jaungoiko ilezkorra, gaitz guztietatik gorde gaitzazu jauna. Gaitz guztietatik gorde gaitzazu Jaungoiko Santua, Jaungoiko Santua, Jaungoiko indartsua, Jaungoiko indartsua, Jaungoiko ilezkorra, gaitz guztietatik gorde gaitzazu jauna. Gaitz guztietatik gorde gaitzazu Jaungoiko Santua, Jaungoiko indartsua, Jaungoiko indartsua, Jaungoiko ilezkorra, gaitz guztietatik gorde gaitzazu jauna. Gaitz guztietatik gorde gaitzazu jauna. Orain bai, denok gurtu dezagun gurutze santua. Zabalditzagun gure bihotzak eta eman leku apaizak luzatuko duen otoitzari. Ene herri, zer egin dizut nik zuri?
Zertan nahi gabetu zaitut, esaidazu. Nik hautsi nizkizun zure loturak, eta bizitzeko eta maitatzeko libre egin zintudan. Eta zuk ni lotu egin nauzu, gurutzean josiz. Nik bataioz eta eukaristiaz, goi janariz ase eta indartu zaitut, konfiantzaz bizi zaitezen. Eta zuk gurutzearen egarritan odolustu nauzu. Zer egin behar nuen gehiago zuregatik, eta ez dut egin. Maasti eder egin zaitut, edertasuna bizi dezazun. Hurbiletik zaindu zaitut, bizi fruituak eman ditzazun. Eta zuk edertasunik gabe utzi nauzu. Eta esker txarrezko ozpinez ase duzu nire egarria. Ene herri, zer utzi dut, egin gabe, zure alde. Ene herri, zer egin dizut nik zuri, esadazu? Nik bataioko urez bihotza garbitu dizut, eta zu nire izena zikintzen didazu, zokoratuenga. Nik barkazioz harrera ona egin dizut, kondenatua senti ez zaitezen, eta zu senidei gorrotoz begiratzen diezu, eta heriotzara ere kondenatzen dituzu. Nik jainkoa aita ondela erakutsi dizut, eta beraren seme edo alabazarela, eta zu pobreak ugatzen dizkidazu gizartean. Nik betiko biziaren zeru mugak zabaldu dizkizut, esperantzaren pozetan bizi zaitezen, eta zu zure ingurukoak postu orde, etxipenera behartzen dituzu. Ene herri, zer egin dut gaizki? Zer egin behar nuen gehiago zuregatik, eta ez dut egin? Ene herri maitea, esadazu. Esan dezaiogun isilean eta geure bihotzean, barkatu jauna, zure ondotik jarraitu nahi dut, eta. Jesus gurutziltzatuari begira dago Eliza gaur.
Eukaristiarik ospatzen ez duen arren, atzoko ospakizunean gorde genuen ogi sagaratuaz jaunartuko dugu orain. Jesusen entrega medio jaunartzen dugunean, bere bizi azken gabetik jango dugu Pasko bidean goazen bitartean. En esta espera de la noche de Pascua nos acompaña el cuerpo del Señor entregado por nosotros. Por eso ahora comulgaremos de la Eucaristía que ayer celebramos, en la espera de la resurrección. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zarena, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure nahia, Zeruan bezala lurrean ere. Emaguzu hau egun honetako ogia. Barkatu gure zorrak, guk ere geure zordunei barkatzen diegunez gero. Ez gaitzazu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzatzu jauna gaiz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Zurea duzu erregetza, zurea gospeta indarra, orain eta beti. Hona hemen jainkoaren bildotxa, hona munduko bekatuak kentzen duena. Zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, Ni ez naiz inor zu nire etxean sartzeko, baina esazu hitz bat eta sendatuko naiz.
zure besotan, oi gurutzea, hil zaigu Jesus maitea. Haren gurutze ezartzailea, ni naiz ni pekataria. Haren gurutze ezartzailea, ni naiz ni pekataria. Denok, oi gurutzea, oi gurutzea, gurutze santu maitea. Oi gurutzea, gurutze santu maitea. Jesucristoren odolak zaitu, kalbarioan gorritu. Ezerk geroztik munduan ez du, zuk bezain bat distiratu. Ezerk geroztik munduan ez du, zuk bezain bat distiratu. Oi gurutzea, oi gurutzea, gurutze santu maitea. Oi gurutzea, oi gurutzea, gurutze santu maitea. Etsaiarekin beti borrokan, hemen gabiltza munduan. Gure gidari zu bazaitugu, nork garaitu orduan. Gure gidari zu bazaitugu, nork garaitu orduan. Oi gurutzea, oi gurutzea, gurutze Egin dezagun otoitz. Jaiko ahal guztidun beti erekoa. Zure seme Jesukristoren eriotzaz eta piztu eraz berritu gaituzu. Zaindu ezazu gugan zure errukiaren lana. Misterio honetan parte harturik, beti zure zerbitzari izan gaitezen. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Honen bestez, bukatu dugu gaurkoa. Hasi dugun bezalaxe, isiltasun serio eta errespetuzkoan amaituko dugu elizkizuna. Gaur apaizak ez gaitu bedeinkatzen, baina herriaren gaineko otoitzarekin burutuko dugu ospaketa. Gogoratu gaur gurutzeari egiten zaion belauniko,
aurretik pasatzean edo elizatik ateratzean. Senideok, gurtu dezagun jauna gure bihotzetan atertu gabe, guregatik maitasun ezil baita. Bihar gauean, haundikiro ospatuko dugu hemen jaunaren Paskoa, piztuera. Kristau bat berak ere, ez luke bihar gaueko ospakizunera bildu gabe gelditu behar, gure gau haundia baita biharkoa. Hemengo elezkizuna, arratsaldeko 9:00 izango da. Makur zaitezte orain jaunaren bedenkapena hartzeko. Jauna, zure semearen heriotza ospatu dugu, eta beraren piztuera santuaren zain gaude. Bidal ezaguzu zure bedenkapen ugaria. Etor bekigu zure barkamena. Emaguzu zure poza. Sendotu gure sinesmena. Eta eraman gaitzazu betiko salbamenera. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen.